I was perched outside in the pouring rain, trying to make myself a sail. Then I'll float to you, my darling, with the evening on my tail. Although not the most honest means of travel, it gets me there nonetheless. I'm a heartless man at worst, babe, and a helpless one at best. Darling, I'll bathe your skin, I'll even wash your clothes. Just give me some candy before I go. Oh, darling, I'll kiss your eyes and lay you down on your rug. Just give me some candy after my hug. Oh, I'm often found explaining, but the hurt plays out all the same. And although I'm left defeated, it gets heavy. Menua urte betetzeak kantuak proiektuak herriko agenda eguraldia kultura asmakizunak eta askoz gehiago. Bergarapiko irratia. Kaixo lagunok, arratsaldeon. Ongietorri gaurko berbalapikoko saiora. Hemen mikrofonoetan Unas eta Fabian ari gara aurkezle lanetan. Gaur, maiatzak 15, bigarren mailako A taldeko ikasleak izango ditugu gurekin. Hemen, zuzenean. Gaurko irratsaioa interesgarria eta entretenigarria daukagu. Beraz, belarriak zabaldu eta adi egon. Ditu Beno, hemen ditugu irratsaioko lehen partaideak. Nortzuk zarete? Arratsaldeon, Lea naiz. Arratsaldeon, ni Salma naiz. Arratsaldeon, ni Miguel naiz. Eta zer ekarri diguzue? Gure proiektuaren berri eman nahi dizuegu. Bizimodu osasungarria izan da gure proiektua. Dekalogoa egin dugu proiektuari bukaera emateko. Gure gelan atera dugu dekalogoa, hau da gure gorpu zaintzeko aholku zuei esatera gatoz. Nahi duzuenean. Bat, ariketa fisiko egin eta gero pozik sentitzen gara eta gure gorputzak eskertzen digu. Bi, ariketa fisiko egin eta gero egiten badugu gure pisua kontrolatzen lagunduko dugu eta horrela osasuntsuago egongo gara. 3. Bideojokoekin ibiltza baino hobe da lagunekin jolastea. 4. Gure gorputza deskantzatua sentitzeko komeni da 8-10 ordu lo egitea. 5. Fruta eta barazkia gehiago jan behar dira. Goxokiak koipena baino 6 komeni da 2 litro ur edatea egunean zehar. 7. Egunero jan ondoren agina garbitu behar dira. 8. Bost jator egin behar dira egunero gozaria, amaiketako baskaria, merienda eta faria, pozik bagau... 9. Pozik bagaude gogo gehiago dugu gauzak. 10. Egiteko, jolasteko, ikasteko, kirola egiteko. 10. Higienea zaindu behar dugu, eskuak garbitu.
dutxatu, orrastu, hortxa garbitu, orrastu. Lan bikaina, ondo sentitu nahi badugu, jarraitu dezagun bada zuen aholkuak. Eskerrik asko! Prest ditugu horrengo partaidek, nortzu zarete? Arratsaldeon, ni Aimar naiz. Arratsaldeon, ni Lara naiz. Arratsaldeon, ni Adai naiz. Eta zer ekarri diguzue? Zorion tartea aurkeztuko dugu. Aurrera, entzuleak zain dituzue. Astegunetako urtebetetzeak hauek izan dira eta izango dira. Atzo, bigarren mailako Nola Ulibarri den urtebetetzea izan zen. Gaur, gudelako Lara Martinen urtebetetzea da. Chloe Ramos 4 urteko gelakoa dena eta Iban Txisepskri 5. mailakoa dena ere bai. Bihar Irene Miguel 2 urteko gelakoa eta Ana Ebogo 4. mailakoarenak dira. Etzi Ekaitz Kaieja 3. mailakoarenak dira. Asteburuan berriz, Demi Rodríguez 2B mailakoarena. Nerea Vegas 2 urteko. Ana Emodiane eta Marcelo Alessandro Morcillo 4 urteko gelarena dira. Eta azkenik Jule Igartua 4. mailakoarena. Zoriona guztioi! Oso ondo, eskerrik asko! I never told you I loved you. I never told you I loved you and I looked into your eyes said I... Urrengo partaiak entzungo ditugu jarraian, nortzuk zarete? Arratsaldeon, ni William naiz. Kaixo, ni Nora naiz. Arratsaldeon, ni Marba naiz. Eta zer ekarri diguzue? Eskolako kontu batzukin gatoz. Nahi duzuenean. Atzo lehengo mailakoak Oriora joan ziren gaua pasatzera eta gaur itzuliko dira. Gu iaz joan ginen eta primeran pasatu genuen. Beraiek ere ondo pasa dezatela, ondo ibili maripili. Osteran honetan LGTBIQ fobiaren aurkako nazioarteko eguna dela gogoratu nahi dizuego eguna dela gogoratu nahi dizuego eta larun batean zientzia azoka dela. Bestalde gogoratu nahi dizuegu. Datorren astelehenerako txirribola aldizkarirako gure lanak prest egon behar direla. Oso ondo, eskerrik asko. Informazioa guztiagaitik. Into outer space, my mind was on. I played guitar while you painted the romance. You moved so fast, we'd never last. And now you're gone, away to Mexico. Hemen ditugu urrengo partaideak, nortzuk zarete? Arratsaldeon, gu Jason eta Iker gara. Eta zer ekarri diguzue? Ez asmatu tarteak aurkeztuko dugu. Astindu burua eta bilatu erantzuna. Nahi duzuenean. Aurre
aurreko asteko erantzunak eskua eta ulkia ziren, eta irabazleak Emanuel Bibe mailako arena eta Lucia Martin 5D mailako arena. Aste honetako asmakizuna 1, 2 eta 3 maenkoentzat hau da. Etxe zaindari edo ehiztari edo intzuen lagungarri, mehea naiz gizena gizonaren laguna. Zein naiz berriro esango dugu. Etxe zaindari edo ehiztari edo intzuen lagungarri, mehea naiz gizena gizonaren laguna. Zein naiz? Lau, 5 eta 6 mailakoena hauxe da, guk asmatutako bat, entzun ondo. Lepo luzea duen hegaztia da, hegoak ditu baina ez du hegan egiten. Zein da? Berriro errepikatuko dugu. Lepo luzea duen hegaztia da, hegoak ditu baina ez du hegan egiten. Zein da? Badakizue, jarri martxan zuen burua eta zorte hon. Gogoratu erantzunak kafetera ondoko kutxetan sartzen. Ez ahaztu zuen izena, abizena, gela eta noski, erantzuna jartzen. Beno lagunak, gaur esateko ordua iritsi zaigu. Oso gustura aritu gara zuekin. Bukatzeko esatea maiatzako 21 bigarren mailakoak Mendaro eta Debako eskolara joango direla bestera. Beraiek irratsaio honi bukaera emateko ikasi duten kanta polit bat abestu nahi dizuete, lagunak da abestia. Agur eta datorren astera arte. Ondo izan eta hasi nahi duzuenean. Hemen eta orain bizi nahi genuke, ametsak dituzan besarkaden truke, elkarrekin gaudenean motzak dira egunak, betirako bihotzea zaudete lagunak, arindu ditzagun bihotzeko penak, la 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 la, lagunak, maita ditzagun arima barrenak, la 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 la, lagunak, euripean elkarrekin, ez du behar aterpenik, ez dago isiltasunez edo zorik. Maite zaituta maite nauzu, hemen gaudela badakizu, jarraitzen dugu izaten, oraindik denok zuen. Arindu ditzagun bihotzeko penak, la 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 la, lagunak, maita ditzagun arima gardenak, la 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 la, lagunak, benetako lagunak, beti ondoan dugunak, aukeratutakoak, ta ez tokatu zaigunak, eta zuen laguntza sentitzen une oro, zutitzen laguntzea erori esker arindu ditzagun bihotzeko penak, la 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 la, lagunak, maita ditzagun arima gardenak, la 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 la, lagunak, adiskidetasunak, ez ditu goztopo denbora eta distantzia, eta errespetuz jantzia, ateran dut
etxerantzia, etor zaitez gurekin, etorrora. Arindu ditzagun bihotzeko pena, la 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 la. Lagunak, maitaritzagun arima gardena, la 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 la. Lagunak! Ziui! Atzera, aurrera eta gora begiratuz, inor ez dago lehengo toki berean. Posizioak hartuz goaz denok, kamuflajearen garaietara, egokitutako haragi jale hutsak gara. Moralista desnaturalizatuak, baina pozik hartzen ditut egun berriaren lehen eguzki printza. Azken finean bizina izenaren seinale dira. Negarraren antagonismoa naiz, kompleju denen areriota, etorkizuneko giza seme perfektua. Orain gauero ibiltzen naiz, bide ilun eta desolatuetan, inongo bildurrizpirik gabe, lanarekiko atxekimentu